Kaixo artistak. Hemen ikusten duzuenez, gaur, kenketak 10ekin, hau da, 2 zifrako zenbakien arteko kenketak egiten ikasiko dugu. Beraz, horretarako, zer ikasi behar dugu? Zeintzuk diren pausoak. Horregaitik, lehenengo pausoa da, zenbakiak vertikalean jartzea. Bigarren pausua, batekoak kentzea, hau da, 8 kentzei 2. Eta hirugarren pausua, 10ekoak kentzea, hau da, 6 ken 3. Beraz, gogoratu zeintzuk diren pausoak. Eta horrekin batera, orain, batzuk jarriko dizkizuet, zuek ea ondo egiten duzuen jakiteko. Taran! Hortxe dituzue ariketak, beraz. Horrela planteatuta, joan egiten. Itxarongo dut pizka bat, pausatu bideoa nahi baduzu, eta ni poliki-poliki joango naiz. Baina orain ja, magia egiten. Zenbat da 9 4. 5, oso ondo, eta 3 2. 1, primeran. Beno, espero dut oraintxe ondo egitea, ezta? Gero, bigarrenean, zenbat da 7 ken 6? 1, oso ondo. Eta 5 ken 1? 4, primeran. Eta azkenengoa, zenbat da 5 ken 3? 2, primeran. Eta azkenik, 6 ken 4? Primeran. Beraz, zenbakiak vertikalean jarrita, lehenengo egin dutu batekoak, eta gero 10ekoak, eta eman du 15. 39 ken 24, 15. 57 ken 16, 41. 7 ken 6, 1, eta gero 5 ken 1, 4. Eta azkenik, 75 ken 43, 22. Bai? Ze 5 ken 3, 2 da, eta 6 ken 4, 2. Ulertzen duzue? Kontu zibili, beti hasi behar da, batekoetatik, bai? Bale, ariketa gehiago jarriko dizkizuet praktika ditzazuen. Hementxe dituzu ariketak, praktikatu, pausatu bideoa, eta poliki-poliki joango naiz egiten. Izan ere, orain nire eskuak ikusiko dituzu. 7 ken 2, 5. 2 ken 1, beraz, ematen du 15. 3 ken 3, 0. 4 ken 2, 2, ematen du 20. 6 ken 1, 5. 7 ken 7, 0. Jarraitzen du. 9 ken 4, 5. Eta 5 ken 0, 5. 8 ken 1, 7. Eta 5 ken 2, 3. Hemen behekoak, 3 ken 2, 1. 6 ken 2, 4. Ematen du 41. 7 ken 4, zenbat ematen du? 7, 6, 5, 4, 3. 3 ematen du. Eta 3 ken 0, 3. 4 ken 2, 2. 2 ken 1, 1. 6 ken 4, 2. Eta 4 ken 0, 4. 7 ken 6, 1. Eta 7 ken 6, 1. Eta zergatik egin ditut nik horrela poliki-poliki? Zuek ikusteko nondik hasi behar garen, bai? 15, 20, 5, 55, 37, 41,
33, 12, 42, eta 11. Nik bir pasatu ditut. Espero dut ondo egotea, ezta? 7 ken 2, 5, 2 ken 1, 3 ken 3, 0, 4 ken 2, 2, 6 ken 1, 5, 7 ken 7, 0, 9 ken 4, 5, 5 ken 0, 5, 8 ken 1, 7, 5 ken 2, 3, 3 ken 2, 1, 6 ken 2, 4, 7 ken 4, 3, 3 ken 0, 3, 4 ken 2, 2, 2 ken 1, 6 ken 4, 2, 4 ken 0, 4, 7 ken 6, 1, 7 ken 6, 1. Jubi, ondo daukat! Gogoratu ni ere konfunditzen naizela, Beno, zuei erabilgarria egin izana espero dut, beste bat arte artistak!